Aitor Zubietak aukeratu ditu aspeko bikotearen pilotak Gonzalezek ez duelako garaiz iristerik izan. Sebastian alere konforme agertu da eta aurkariak ere bai. 106 herri badira, 104 herrikoak ere bai. Eta azkenan aukeratu dira guk aukeratu ditugu bi gureak eta baldu hoienak. Janak bai karga iso eta bi bote gehi hartzen du, baina bueno, gurek de txapelketa guztin antzeko aukeratzen dugu, osea gurekin gustatu ditugu eta a ber partidu matatzen. Iaz final aurrekoetan, aurten punturik gabe daude Albizue eta Pablo, lau jardunaldi jokatuta. Azkeneko partidu nimal, jubilintzen bizka flojo esago, baina bueno, beste hiruetan gusta aurkitu naiz, fiziko kire ondo, eta bueno, Pablo ebilia, bai, lau tardikon fatura ez. Gonzalezek eta Zubietak puntu bakarra dute bereziki, partiduetan behera egiten dutelako. Galdu ditugun partioak bigarren zatian galtzen ditugu, eta nik uste bai, Aitorrekin geratu geha gauzaik ikusten, hitz egin dugu, atzo ibiligia entrenatzen gauzaik konpontzeko. Ila bizikoa agian ez, txapelketa oraindik oso luzea delako, baina oso garrantzitsua bai, datorren ostiralean hemen Mungiako pilotalekuan jokoan izango den puntua bibikoteentzat.